Kaixo, gaur saltaturiko tipulina, xixa hori eta tirabekeak egingo ditu. Tipulinekin hasiko gea. Olioa virgen extra olioa. Tipulinak erditikan moztu ditugu, orduan gatz pixka botako dugu. Eta utziko dugu hor kolorea hartzen. 3 minutu. Bueno, buelta emango diogu, ja kolore pixkat hartu dute. Holaxe. Orduan, hemen daukagu baratxuria. Baratxuri pixka botako dugu. Eta tantxa bat olio gehiago, hola. Eta erri baino lehen ardo txuria botako dugu. Orduan ja evaporatzen ari da. Hoxe, baingo guna da. Irin pixkat botako dugu. Irin pixkat. Eta azkenik ura. Horaxe eta hor, utziko dugu irekiten 5 minutu. Tipulinak bigundu arte. Eta gero, erreserbatuko dugu. Horaxe. Tapatuko dugu eta utziko dugu hor 5 minutu. Hemen ditugu xixa horiak eta orduan paper guzti batekin garbituko ditugu, ados? Oso zikina badaude, uretan ere garbi ditzakezue, baina ez utzi uretan, bestela ura asko xurgatzen dute. Holaxe garbituko ditugu denak. Botako dugu olioa virgen extra olioa eta paretxikoa salteatuko ditugu. Tope. Gatz pixkat, baita piparra hotxa ere, eta azkar saltatuko ditugu. 3-4 minutu. Tor ditugu ja, xixa horiak salteatu. Eta hemen tirabekeak ditugu. Tirabekeak dira ilar mota bat. Baina hemen jaten dira ilarrak baita lekak ere. Frantxez esatea mangetu, dena jaten da. Eta nola garbitzen dira, bakarrik kentzen duzu hemendik hola eta atea akabotatzen zu. Orduan aria ateatzen zaigu. Berrezingo ez. Aria kentzen zaie, besterik ez. Holaxe. Hemen ditugu ja, tirabekeak prest. Jarri dugu irekiten, gatz pixka botako dugu, eta hor bertan botako ditugu tirabekeak. Utziko dugu hor, bakarrik eskaldatzen, 30 segundu. Bale, bateako ditugu. Hemen poztu, eta eskorritu. Orain tirabekea saltatuko ditugu. Horretarako dugu oliba virgen extra olioa. Eta hortxe bertan gehituko ditugu tirabekeak. Soja saltza pixkat.
Momentxe bertan, xixa horiak bere zuku batean botako dugu. Iparrauz pizkat. Hemen minutu bat. Eta ja aurkeztuko dugu.